Kaixo, ba, bukatu da investidura saioa. Kim Torra da Generalitateko 121. presidentea, eta beno, 189 egunen ondoren, Kataluniak badu presidente berria. Urriaren 27, 145. artikulua ezarri zuen Espainiako gobernua Katalunian, eta egun horretan Carles Puigdemont presidente bezala kargua gabetu zuen Madrilek, eta geroztik ez du presidenterik eduki Kataluniak. Bestela, gaur bozketan espero zena gertatu da. CUP abstenitu eginda, atzo kontseilu politikoa egin zuen, eta beno, azkenean abstentzio horri eustea erabaki zuen, eta horrek albidetu du Torra izatea presidente. Gaur, bigarren bozketan, gehiengo simplearekin nahikoa zen, Junts per Catalunya eta RC-ko diputatuek Torraren investiduraren alde bozkatu dute, 76 boto, eta alderdi unionistek, oda, Ciutadansek, PSC-ek, Katalunian Komun eta PPC-ek ba, kontra bozkatu dute, 75 boto. Beraz, gehiengo simple hori lortu du, Generalitateko presidente berria da Torra. Bestela, diskursoari dagokionean, ez du gauza berririk esan larun bateko diskursoarekin konparatuta, baina, beno, larun batean diskursoaren ondoren unionistek leporatu zioten Torrari identitario izatea bere katalanismoa, bere diskursoa, eta gaur esan du, ba, baietz, beno, berriro errepikatu du, errepublika egingo duela, urriaren bateko mandatuari jarraituko diola, beraz, Kataluniarentzako independentzia bultzatuko duela, baina esan du, errepublika hori dibertsua izan dela, ez, eta RC-ek ere, diskurs hori babestu, ez, Sergi Sabria RC-ko diputatuak esan du, ba hori, gehiengo subiranisten gehiengo hori zabaldu behar dela, eta bide hori jarraitu behar dela. Bestela, nabarmendu du aldi berea larun batean esan bezala, ba, bueno, erbesteko espazio horri, erbesteko eremu askea deitu dioten horri indarra eman bartzaiola, prozesu konstituziogile bat jarri behar dela martxan, nahiz eta ez duen zehaztu prozesu konstituziogile hori zer, noiz eta nola egingo duten, baina eskatzen duena da, ba, herritarrek horretan parte hartzea, gero konstituzio bat, Kataluniarentzako konstituzio propio bat idazteko. Bestela, CUP-ek esan dio, ba, hori, ez dezala autonomia egin, bestela adi egongo dela, eta Torrak erantzun dio Carles Riera CUP-ekoari, ez dutela autonomismo horik egingo. Torrak aldi berean, eskerrik asko esan dio CUP-i, abstenitzagatik eta presidentetza albidetzagatik. Eta bestela, neurri batzuk ere aipatu ditu, Torrak esan du, ba, bueno, gutxineko soldata bat jarriko duela, hori izango dela 1.100 €, edo hori nahi duela. Ogasun katalana errekuperatuko duela, eta baita auzitegi konstituzionalak, bueno, Kataluniako parlamentuan aurreko legegintzaldian onartu, eta auzitegi konstituzionalak bertan bera utzitako legeak. Hoiek ere errekuperatu egingo dituela. Unionistek kritikatu egin dute, berriro bueltatu dira Torrak duela 6 urte espainiarrez idatzitako txioak izan dituzte gogoan, eta Torrak barkamena eskatu du berriro, baina bueno, izan da saio, bueno, ez dira ados jarriko, eta ez dirudi ados jarriko direnik subiranistak eta unionistak, baina ez da tentsio gehiegi nabaritu konparatuta irailean hemen egin ziren saioekin, ezta. Eta horixe da dana, hemendik parlamentuaren paretik.